Zuen normalean? Zuek kaferik hartzen dezue? Nik ez dut maite kafe. Nik izugarri maite dut. Bai, zuk ez, esan duzu. Bale, bueno, ez baduzu nahi, ez dizut jarriko. Eta kaferik gabe ere hitz egin dezakegu. Posible da hitz egitea kaferik gabe? Usten dizut. Nik ere hartuko dut. Ez dakit esnea nahi duzun edo ez. Nola izan zen momentu hori? Ritxi, zuk oso argi izan zenuen hasieratik ane nahi zenuela bertan gidari izatea eta musika jarriz? Ez dugu beste aukerarik ekin. Guretzat importantea zen, bi arlo lantzea zeukalako. Batetik, protagonista bihurtu, gure historia kontatzeko, haiek hilda zeudelako, hiru kulturak, hiru hizkuntzak ezagutzen ditu, eta uste dugu importantea zela, nahasketa hori bera, jasotzea dokumentalean, hiru hizkuntzak eta hiru kulturak, eta gaina antsoera, aragoiera. Antsoera. Bai, 4 hizkuntza azkenean. Eta horrez gain, anek bazeukan aukera soinu banda egiteko. Eta orduan iritu zitzaigun oso aukera proposa, dokumentaleko protagonista eta parte nagusi izateko. Oso kompletua, Ane. Bai. Ane, nola izan zen momentu hori, Ritxi, ez dakit, igual, kafetxo bat hartuko dugu eta gauzatxo bat nahi dizut komentatu. Nola izan zen momentu hori, nola hartu zenuen zuk? Proposamena? Proposamen hori. Lehen, hasieran, ni segidan historioan erori nintzen. Eta emazte historia bada, emazten historia bada, eta migrazioaren historia bada, eta ni feminista naiz, eta parekotasuna lortzera. Eta niretzat naturala zen bai esatea, eta orain biziki horre bat zen niretzat hori egitea, eta historia merezi du, ez? Eta badago momenturen bat bereziki gogoratzen duzuen holan momentu kutxun bat, grabaketan edo testigantzaren bat, zerbait kontatu dizuten, eta suposatzen dut gauza asko heldu zaizkizuela horraino, barruraino, baina zerbait bereziki, edo bat baino gehiago? Niretzat romanekin elkarrizketa. Roman kontatu du bere historia eta batez ere zure bere aita hil zen Matauzenen konzentrazioaren kanpoan. Eta hori elkarrizketa segitzen ari ginen, eta bat batean hori kontatu diogu eta kontatu du, eta hori zaila zen. Zaila gogorra, zaila, baina pixkat polita, eta niretzat hori da. Bai. Roman Perez esan dau, berak. Roman Perez, zuk argazkitxo bat bidali diguzu, eta uste dut argazki horretan romanekin agertzen zarela, ez da? Zuetzako berezia da argazki hori. Bai. Norra Roman, ez? Roman esan du berak, bere ama zan, ez? Okerrez banabi? Bere ama Ainara zan, eta bere aita eraritu zan lanean espartin gintzan, bai? Joskuntzan ere bai, baina batez ere segurazko mekanikan, bilak ziren Uztarrozekoak, alare elkar ezagutu zuten Maulen, bertan ezkundu ziren, bertan izan zituzten biseme, Roman 1921an jaio zen, eta orduzkeroztik izan da Ainaren berare langile lantegietan, eta beti izan da Maulen bera noraitere memoria bizia. Bera Maule gainean Jotabilan jaio zen, eta bere ohoretzat dauka gaur egun Victor Hugo kalean bizitzea, bere bizitzaren progresio hori egitea, baina jakinda eta ahaztu gabe bere hasiera gogor eta umilura, ez da? Baina Romaneko gorde du memoria hori, guretzat oso importante izan da, asko lagundu digu, Ikerzaleakeko kidea da berare, oraindik ere, eta egia esateko, berak ere harilkatu du lotura hori, Egoa eta Iparra artean, Uztarroze eta Maule artean. Eta egia esateko gauz asko kontatu dizkigu, bera izan zen hain zuzen ere, liburu bat egin zen 2000 urtean, Berenik Intxauspek idatzitako Memoak di Jondel, hortan oinarritu gara, hor pasarte hunkigarri asko dago, jendeak irakurri nahi baldin badu, eta bertako gauza asko kontatu ditugu pelikulan, bertako protagonistak eta topatuz, ezta? Hain adierazpenak egindakoak, familiartekoak, adituak, eta hola, eta egia esateko Romanen iniziatiba izan zen hori, Ikerzaleakeko, esan bezala, Robert,
Joel eta Popol. Roman da zutabe bat esango dugu, ez, hortan. Zuke han ekarri duzu argazki bat, ikusten zaitu horrantxe jarriko dute, argazki baten uste dutala kamera, bueno, grabaketa egun bat esango dugu, ezta? Grabatu zenuen egun bat oso polita. Egia esan dokumentalak irudi zoragarria. Bai. Eta hortxe ikusten dugu zu, argazki polita, zer gaitik aukeratu duzu argazkia? Zer gaitik, senta momentu untan, ibiltzen ari nintzen lasai eta ahuntza bezala, arkaitz besterik bestera, eta elegantea nintzen, eta bat-batean erori nintzen. Txirriztein da jauzi. Hori da. Eta hori ez zen edera. Eta emaitzea zen biurritu bat, niretzat. Biurritu bat egin zenun? Bai. Grabaketa erdian? Biurritu bat, bai. Bai. Bai, erori nintzen eta kitxu. Eta hoitzen modu zaude? Ongi naiz, duela asko. Ba, bitu, placer bat izan da. Hemen kafe hartzeko astirik bez dugu izaten, da ja bukatu zaigu denbora. Beraz, gure lekura joango gara. Mi esker, placer bat benetan.